Merkataritza balantza esportazioei importazioak kendu ondoren lortzen den emaitza da. Emaitza positiboa bada, balantzak superabita daukala esanohi da. Emaitza negatiboa bada berriz, balantzak defizita daukala esanohi da. Hori bai, esportazioen eta importazioen balioak berdinak badira, balantza orekatua dagoela esanohi da. Ordainketa balantzaren berri izateko zorrak eta kredituak alderatzen dira. Beste modu batera esan da, kanpoko lurraldei egiten zaizkien ordainketak eta haien gandik jasotako sarrerak alderatzen dira. Ordainketa balantzak oroar jarraian ikusiko ditugun partidak hartzen ditu. Merkantzia eta zerbitzuen partidan bi atal bereiziko ditugu. Batetik, esku pribatuetan dauden produktuak dauzkagu, eta bestetik, administrazioak kudeatzen dituenak. Esku pribatuetan daudenak hauek esek dira. Merkantziak, horra hor balantza komertziala, lehenago ikusi duguna, eta partida ikustezinak, fleteak, gastu turistikoak, interesak eta dividenduak, etorkin bidalketa eta abar Administrazioak kudeatzen dituenak berriz, hauesek dira. Armadako material esportazioak eta alde bateko emateak, laguntza ekonomikoa eta militarra kasu. Kapital mugimenduen partidan ere bi atal bere izten dira. Epe luzekoak, publikoak edo pribatuak izan daitezkeenak, Eta epe laburrekoak horiek ere publikoak edo pribatuak izan daitezke. Azkenik urre mugimenduen partida daukagu. Oso garrantzitsua da lurraldea zordun ez bilakatzea. Hau da, kampoko lurraldeei egin beharreko ordainketak ez izatea lurralde haietatik jaso behar dituen diru sarrerak baino haundiagoak. Alegia irteerak ez izatea sarrerak baino handiagoak. Ordainketa balantza orekaturik badago, ez da derrigorrezkoa merkataritza balantza, hau da, esportazioak ken importazioak erabat orekaturik edukitzea. Izan ere, lurraldearen merkataritza balantzaren defizita kanpoko kapitalen sarreren bitartez estaldaiteke beste lurraldetakoek bertan egiten dituzten inbertsioekin, etorkinek bidaltzen duten kapitalekin, eta turismoak usten duen arekin. Balantza, orekatu ez ezik, superabita izateko bidean jar daiteke. Horrezaz gain, kontuan hartu behar da, Paul Samuelsonek zioena. Nazio orok bere balantzaren bilakaeran, txirrindulariak bezala, tarteko elmuga zenbait igaro behar izaten ditu. <tik> orain arte esandako guztiak diruen trukearen gai garrantzitsura bideratu gaitu. Diruen trukea moneten arteko erlazioa izango litzateke. Erlazio hori diruaren trukearen edo biurgarritasunaren araberakoa izango da. Nazioartean moneta baten parekotasuna moneta horrek dauzkan eskariaren eta eskaintzaren arabera erabakitzen da lurralde bakoitzeko merkataritza balantzan eta ordainketa balantzan oinarrituta eta monetak urretan zein kanpoko dibizetan daukan estaldura kontuan hartuta. Horrela bada, urrea erreferentzi gisa onartzen eztenean, bakarrik eskari eskaintza mekanismoak funtzionatzen du. Gelditu gabe funtzionatu ere. askotan moneta politika zuzena egin ezkero, urre bilaka ezin daitekeen moneta egonkor bilakatzen da. Aldiz, agintari politikoek ordainketa balantza eta berkataritza balantza alamodu zerabiltzen badituzte, bidegabeko trukea izeneko gertakaria agertuko da. Hau da, faktore psikologikoek, kapital eramateek eta espekulazioak eragindako gorabera undien baldintzapean eginiko trukea. Beno, lagunak, onaino merkatuaz, merkataritzaz eta zirkulazioaz esateko geneukan guztia. Gu bagoaz, urrengo arte. Aio, ondo izan. Aio.